Arratsaldeon guztioi, ongi etorri gaurko ekitaldira. Hemen gaude berriro ere, hauteskunde kanpaina baten buru belarri sartuta. Ematen du kanpaina etengabean, ez? Ari garela. Behin da berriz, bata, kanpaina. Aurrekoan, hor goian txaltxalzelain, ia duela 2 hilabete. Ez dela ezer. Eta EH Bilduk kanpainak komunitatea indartzeko aukeratzat hartzen ditu. Komunitatea gehiago saretzeko. Eta aldi berean guztiok ditugun erronkei aurre egiteko. Eta aurre egiten diogu guk behin aurre eginez determinazioz egiten dugu aurre. Ondo dakigu Eibarren, gero eta gehiago garela Euskal Herria Bildu komunitatearen proiektua jarraitzen dugunok. Bat egiten dugunok. Euskal Autonomia Erkideoko hauteskundeetan lehen indarra izan ginen. Emaitza historikoa lortu genuen. 14.000 bototik gora lortu genituen. Eta hau komunitatea josiz eta komunitatea zabalduz goazelako da. Bai udalgintzan eta bai herrigintzan egunerokotasunean egiten dugun lanari esker. Eta gaurko ekitaldi hau baliatu nahi dugu bereziki komunitate zabal honi eskertza emateko. Eskerrik asko ematen eta egiten duzuen guztiagatik. Eskerrik asko. Igandean Europako Parlamentuko hauteskundeak dira, eta egia da, kalean zaudela eta lagunekin edo ez, hainbat elkarrizketetan eta Europa nun dago ez, edo Brusela zurruti dago, olakoak entzun izan ditugu guztiok ziurazki. Baina ez, kontziente izan behar gara, gure ahotsa, Euskaldunon ahotsa, Europan entzun egin behar dela. Gure mugetatik haratago iritsi behar da nazio bat garela. Gure mugetatik haratago iritsi behar da independentistak garela. Gure mugetatik haratago iritsi behar da ezkerrekoak garela. Eta gure mugetatik haratago iritsi behar da errepublikazaleak garela. Gainera, badakigu eskuin muturra hor daukagula ate joka, eta gure esku dago faxismoa geratzea. Eta igandean, asko gustatzen zaidan betiko esaldi hau, egingo dugu. Eta igandean egingo dugu. Lortuko dugu gure herria beste kolore batez margotzea, estaturik gabeko Europako beste nazioekin elkarlanean. Eta ezkerreko politika berdinzaleagoak aurrera eramango ditugu. Igandean, Europan gure mapa marraztuko dugu. Igandean, Europan gure herria marraztuko dugu. Eta honi guztiari buruz hitz egiteko, hausnartzeko eta daukagun proiektua partekatzeko, gaur gurekin dauzkagu Nerea Kortajarena eta Arkaitz Rodríguez. Nerea, mesedez, hitza emango dizut. Atzaldeon Eibar, plazerra handia da gaur hemen egotea, eta egia da, Arantxa, guain dela hilabete, bilabete ere ez die izango, hemen izan du ginen, eta orduan esan genuen, egingo genuela, eta esan genuen gainera bihozkada on bat bagenula, eta egin genuen, eta lehen indarra izan gera Eibarren, eta hori bada txalautzekoa eta eskertzekoa.
Eta uste dut, baietz, Arantxak esan bezala, lehenengo hitzak eskerrak emateko izan behar direla, ez? Eskerrak emateko izan behar direla, zuei eskerrak emateko gure komunitate sendo eta gero eta trinkoago eta zabalagoa den komunitate horri eskerrak emateko, ez? Ze hauteskunde ziklo luze bat damakigu gainean, urtebete eskaxean hauek dira laugarren hauteskundeak, eta hauteskunde hor ikusi dugu nola gure komunitatea unditu egiten den, nola bere aktibo nagusia eta bere onena ateratzen duen hauteskundez kanpaina eta hauteskunde kanpainetan, ikuste dugu nola herri guztitan plazak betetzen diran, nola egiten den alegin berezia ekitaldiak antolatzeko, pegadak egiteko, behar diren informazio banaketa guztiak egiteko, albokoa konbentitzeko, gure mezua zabaltzeko, eta hori izugarria da. Askotan esaten dugu Euskal Herria Bilduren altxorrik handina zuek zaretela, gure komunitatea dela daukagunen aktiborik handiena, eta hala dala, ez? Eta hala da, herriz herri ikusten dugu, Eibarren bezala, hemen ditugula andra batzuk, militante sutsuak, leku guztitan egoten direnak, txalotzekoa zuen lana eta zuen alegin hori, mugimendu guztietan hor egoteagatik, eta hori errepikatzen zaigu plazaz plaza, da zuek zeate aktibo nagusiena. Beraz, eskerrik asko, badakigu, hauteskunde ziklo luze bat izan dela, 4 hauteskunde hauetan kriston lan egin behar izan dela, alegin handia eskatu behar izan dizuegula, eta alegin horri notakin eta zuen onena emanez erantzun diozutela, baina uste dut, gauden lekuan egonda, aleginak merezi izan duela, eta orain eskatu behar dizuegu beste alegintxo bat. Beste alegintxo bat, ez azkena, ze gure helburuak lortzeko baditugu oraindik makina batalla eman beharra, baina beste alegintxo bat, eta ziur gaude eta ikusi dit, 5 egun geratze zaizkigun honetan, eta hauteskunde hauek izango duten garrantzia, berriz ere hor egongo zeratela, berriz ere zuen onena emango dezutela, eta gu horregatik, beti esaten dugun bezala, lasaitasun historikoarekin eta pazientzia historikoarekin heltzeko moduan gaude aurrera begira ditugun erronkei. Eta entzungo zenuten askotan azkeneko hilabete hauetan, eta hilabeteak baino gehiago azkeneko urte hauetan, askotan errepikatu dugu ziklo politiko aldaketa baten aurrean geundela, ez? Nolabait ematen ari zela aldaketa sakon bat gizartean, eta gizartean gaientzen ari zirela printzipio eta balio batzu gero eta gertuago zeudela Euskal Herria Bilduk defendatzen eta aldarrikatzen dituen zera horietatik, ez? Printzipio eta baloreetatik. Eta esate genuen, eta denbora da hori esaten genuela, iritsiko zela momentu bat, hori ere, klabe elektoraletan eta emaitza elektoraletan nabarmenduko zela, eta gizartean ematen zen balio eta baloren aldaketa hori ere trasladatuko zela hauteskunde klabeetan ere, eta ikusten ari gera. Horregatik uste dut gaur pena merezi duela, eskuartean dugun erronkaren tamaina ulertu ahal izateko, tartetxo bat hartzea, eta errepasatzea, azkeneko 6 urte hauetako ibilbidea zein izan den, ze egia da, hauteskunde zitatik hauteskundera gorantzka joan dela esponentzialki Euskal Herria Bilduren proiektua, baina erreparatzen badiogu azkeneko ziklo elektoran honetan lortutako emaitzei, esango nuke izugarria dela lortu deguna, ez? Pasadan astean bete zen urtea, goatzen baldin bazeate, foru eta udal hauteskundeak izan zirela, maiatzaren 28an, eta han lehen indar politikoa izan ginen Gipuzkoan. Lehen indar politikoa izan ginen Gipuzkoan. Horren estitan, eta iaia hori gozatzeko denborari gabe, guri behintzat balorazio egiten ari ginela, etorri zitzaigun Madridetik esustekoa, eta orduan Sánchezek hauteskundeak deitu zituen, orduan Kongresu eta Senaturako hauteskundeak deitu zituen, eta haiek ere egin genituen, eta aitan ere, izugarrizko emaitzak lortu genituen, eta gaur egun Euskal Herria Bilduren taldea da, Euskal taldeetan jendetsuena, eta hori ere bada ospatzeko beste motibo bat. Baina hori eta gero, etorri dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako hauteskundeak. Esan bezala, orain dela hilabete terdiola izan dira hauteskunde horiek.
Eta sekulakoa izan da hauteskunde horietan lortutako emaitza. Sekulakoa, historikoa, 356.000 bototik gora lortu ditugu hauteskunde horietan. 356.000 bototik gora. Bada marka. Horri esker indartsu sartu gera legebiltzarrean, oso indartsu sartu gera, 27 legebiltzarkidekin, tartean Eibartarra, Xabi Astigarraga Eibartarra ere sartu zaigu legebiltzarrera, eta pentsa ez, orain arte ineditoa den empate batekin, ez? Leno aurreko legealdian, 10 legebiltzarkideen aldea genuen lehengo indar politikoarekin, Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta orain alde hori da 0. Enpatatuak gaude eskainotan. Beraz, uste dut lortutako emaitza izugarria izan dela. Baina gainera, izan gera lehen indar politikoa Araban. Lehen indar politikoa izan gara Araban. Izan ditugu izugarrizko emaitzak Bizkaian, izugarrizkoak. Eta berriz ere, lehen indar politikoa izan gera Gipuzkoan, 88 udaletatik, 81 izan gera lehen indarra, tartean hemen Eibarren lehen esan dugun bezala. Eta horrek esan nahi du, kanpainan esaten genuen bezala, gero eta gehiago direla, gure komunidadea gero eta zabalagoa dela, baina hortik haratago ere, esango nuke, errealidade horrek erakusten diguna dela, gero eta jende gehiago aurkitzen duela erreferentzia bat Euskal Herria Bildun, ez? Gobernatzeko gai den koalizio bezala, indar politiko bezala ikuste gaituzte herritarrek, eta gainera referentzialtasun hori, referente hori, balio eta printzipiotan, referente izan daiteken indar politiko bezala ikusten dutela Euskal Herria Bildu. Eta horri esker, 400.000 bototik gora biltzen ditu ezker soberanistak. 400.000 bototik gora biltzen ditugu, eta lehen indar politikoa gara Euskal Herrian. Lehen indar politikoa. Ziklo luze honen ondoren eta indar honekin eta emaitzoiek ematen diguten indarrarekin, baino batez ere eskaintzen diguten oinarriarekin, hauteskunde hauek, Europako hauteskundeak ere badira beste aukera bat, Euskal gizartean ezkerretik eraikitzen ari den joera hori indartzeko, sendotzeko eta herrialde guztira zabaltzeko. Aukera paregabea dugu orain, ziklo politiko berri hori indarrez hasteko, hauteskunde ziklo luze hau borobil izteko. Oso garrantzitsua izango da, konfiantzari begira, aurrera behar dugun pazientzia estrategiko horri begira, baino batez ere, herri honek aurrera begira dituen erronkei ondo, indarrez eta behar bezala heldu alizateko, beharrezkoa den koraiaz eta beharrezkoa den indarraz heldu alizateko. Beraz, ez dago nekerik ekainaren 9, ez dago inolako nekerik, ez dago aspergurarik, ez dago urruti dagoen zerbait, dagona momentu honetan da, ardura handia eta erantzunkizun politikoa, eta daukaguna da, aukera politiko eder bat, berriz ere, hauteskunde ziklo luze honi, borobilera eta itxiera borobila emateko, goitik bukatzeko eta herri honek behar dituen baldintza horiek sortu alizateko. Beraz, ez dago nekerik. Eta bai, Arantxak esaten zuen, badakit, korriloetan eta egun hauetan han eta hemen dauden elkarrizketa horietan asko entzuten dela, Europa oso urrun dagola, edo Europan gertatzen direnak oso urrun geratzen zaizkigula, baino egia esan, gure bizitzan, erabateko baldintzak, gure bizitzak erabat baldintzatzen dituzten erabakiak hartzen dira Europan. Egunero gure bizitza eta herri honen bizitza eta gaitasunak baldintzatzen dituzten erabakiak hartzen dira Europan. Tartean, adibidez, hipoteken interestasak Europan erabakitzen dira. Europan erabakitzen dira adibidez, bidasoa, Mediterraneo berria eta pertsona askoren ametsen bukaera eta itotzea eragiten duen bidasoa eta muga artifizial hori guk nahi ez dugun muga hori sortzea Europan erabakitzen da. Europan erabakitzen da adibidez,
garai honetan eta eskuartean ditugun erronkei altu izateko, gure erakundeak egin ahal izango duten inbertsio publikoa, eta horrek erabat baldintzatuko ditu osasunean, etxebizitzan eta bestelako arloetan hartu ahal izango diren erabakiak eta egin ahal izango diren erabakiak. Baina tartean baita ere, pentsiodunen eta pentsio sistemaren baldintzak eta horiek izan dezaketen etorkizuna ere erabakitzen dira Europan. Beraz, gure bizitzan erabaki horrak diren erabakiak hartzen direnez Europan, guk ez dugu nahi gugatik inork erabakitzea. Guk gure buruaren jabe izan nahi dugu, gure erabakien jabe izan nahi dugu, eta horregatik da hain garrantzitsua Europan momentu honetan ahots sendo eta argi bat edukitzea. Ezkerreko ahots sendo bat egotea Bruselan, gure interesak defendatuko dituena, eta horrelako politiketan gure erabakia zein den argi geratu ahal izateko. Beraz, ez da urrutiko politika, egunerokoan eragiten diguten politikak dira han hartzen direnak. Eta gainera, ze baldintzatan eta ze kontesto berezian ematen diren hauteskunde hauek, hori ere ezin dugu ahaztu, ez? Bizitzen ari gara telebisatua den genozidio bat, izugarria, eta ikusten ari gara nola ekidistantziaz, nola beste aldera begiratuta erantzuten duen Europak. Guk ez dugu Europa hori nahi. Ikusten ari gara nola gero eta ozenago entzuten diren Europan, gerra hotsak eta gerra soinuak. Eta nola horren aitzakian iragartzen zaigun, gasto militarra handitu egingo dela. Ez gera inosoak badakigu horren atzean murrizketak gehiago etorriko direla. Eta eskubide eta gure bizitzak estutzen eta prekarizatzen diren honetan, ikusten ari gera nola berriz ere politika austeriziden mehatxu horrekin etortzen ari zaizkigun. Eta mehatxu hori erreala da, gauzagarria da, eta lehen neurria izan daiteke lehen aipatu dizueten hori, ez? Erabakitzea berriz ere gastu arauak zehaztea Europan, eta gure erakundeek mugatuak izatea beraiek inbertsiorako gaitasunak. Eta gero ematen ari da beste joera bat oraindik eta kezkagarriagoa dena, eta da ultraeskuinaren igoera importante bat. Inkestek esandakoa betetzen baldin bada, datorren legebiltzarrean eta Euskal Herria Bilduren komunitatea sendo eta firme jartzen ez baldin bada, datorren Europako Parlamentuan ultraeskuina izan daiteke bigarren indar politikoa Europan. Horrek suposatzen duen guztiarekin. Eta ultraeskuinaren igoeraren kezka edo beldur hori ez da sortzen egiten dituzten gorroto delitu ozeangatik, diskursoengatik, edo egiten dituzten performancengatik. Horrek izan dezake berezea, baina hori ez da kezkagarriena da. Kontua da ultraeskuin hori oso agenda konkretuarekin datorrela Europara. Bestera begira Melonik zer erabaki hartu dituen Italian, eta begira, Polonia bezalako herrietan zer erabaki hartzen ari diren. La agenda de la ultraderecha tiene en el punto de mira a las feministas, tiene en el punto de mira los derechos de las mujeres, nuestros derechos reproductivos. Está en cuestión en este momento, en pleno siglo XXI, nuestro derecho al aborto. Las políticas que ha puesto, las primeras políticas puestas por Meloni han ido en esa dirección, a la hora de limitar ese derecho al aborto, de dificultar ese derecho al aborto, incluso a dar pista libre a aquellos que se manifiestan contra este derecho y de atosigar y de acosar a las mujeres que van a practicar una interrupción voluntaria del embarazo, ¿no? Pero también están en el punto de vida las personas LGTBI+, las personas migrantes, la clase trabajadora y, desde luego, las naciones sin Estado. Y cuidado porque estos últimos días, y lo hemos comentado mucho, se está produciendo una operación para edulcorar, ¿no?, para maquillar un poco a esa ultraderecha. Se habla de una ultraderecha buena, de una ultraderecha que no es tan mala, otra mala, ¿no? Pero no hay ultraderecha buena ni para las personas, ni para los derechos de las personas, ni para los derechos de los pueblos. Y lo sabemos muy bien aquí. Eta PP limurtzeko aleginarekin ez dute nahikoa batzuk eta ultraeskuina homologatzear daude. Kordoi sanitario guztiak gaindituz.
Inork ez du hitz egiten honetaz, ez du hitz egiten hauteskunde programetan jasotzen dituzten murrizketetaz, inork ez du hitz egiten era agerikoan guzti honetak. Baina murrizketa horiek hemen ere pairatzen ari gara. Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban herritarren osasuna bezalako gauza serioetan. Gu ez gera aldaketa kulturala bezalako eufemismoetan eskutatutako eskubideak murrizten ari direnen aurrean kikilduko, ez dugu onartuko eta ez dugu onartu nahi gure etorkizuna eta datozen belaunaldiena eskuinek baldintzatzea. No vamos a permitirlo. Hay quienes coquetean, no ya con el PP, sino con homologar la ultraderecha, saltándose cualquier tipo de cordón sanitario. Y la realidad es que nadie habla de esa agenda de la ultraderecha, ni nadie habla de los recortes que trae consigo esa agenda de la ultraderecha. Pero es que esas medidas de regoce las estamos viviendo también aquí en Áraba, Guipúzcoa y Vizcaya, ¿no? En cosas tan serias como la sanidad, las estamos viviendo también ahí. Nosotras no nos vamos a plegar ni vamos a asumir eufemismos como los del cambio cultural cuando se está cercenando derechos, no lo vamos a admitir. No podemos permitir que las derechas condicionen nuestro futuro y el de las futuras generaciones. Por eso, como dijo Angela Davis estos días cuando ha estado en Barcelona, lo que toca es, ante ese auge de las políticas ultraconservadoras, toca lucha y toca defender los avances sociales. Oldarkeri ultraeskuin horren aldean, oldarraldi ultrakonservadorren aurtean, gure aukera da borrokatzea eta orain arte lortutako horiek defendatzea, irmo defendatzea. Horregatik, guk gara ilune hauetan ez dugu beldur mezu bat zabaldu nahi, ez dugu zabaldu nahi nolabait etxipenaren mezu bat, dagokiguna da esperantzaren bandera beste behin ere altxatzea. Hori da altxatu nahi duguna, nahi dugu esperantza antifaxista, internazionalista, feminista, euskalduna, abertzalea, antimilitarista, ekologista eraiki eta eskaini nahi diogu herri honi. Hori da herri honi eskaini nahi dioguna. Guk egiten ez badugu, inork ez duelako egingo. Guk egiten ez badugu, ez du inork egingo. Eta ziurreuki, guk okupatzen ez ditugun leku guzti horiek, ultraeskuinak okupatuko dituela eta okupatuko dituela bere agenda ultrakonservadori hori martxan jartzeko. Eta guk ez diegu zirrikitu txikiena ere utzi nahi politika horiei eta agenda horiei. Zirrikitu txikiena ere. Horregatik, Europan ahotsa altxatu nahi dugu. Europan ahotsa altzatu behar dugu. Europan kokatu behar gaituzte. Euskal Herriko mapa Europara eraman nahi dugu. Eta garai ilun hauetan, enbajadore onena eraman behar dugu Europara. Fernando Barrena eraman behar dugu Europara. Berak zabaldu behar du gure mezu internazionalista, gure mezu feminista, gure mezu ekologista, gure mezu abertzalea, gure mezu euskalduna eta batez ere gure mezu antifaxista. Gelditu egin behar ditugulako faxistak Europan ere. Horregatik, herri bat garelako eta libre eta demokratikoki erabaki nahi dugulako gure etorkizuna. Gernikako seme-alabak garelako eta antimilista adista garelako otani ezetz esan geniolako, baino Gernikako seme-alabak izateaz gain, Eibarreko seme-alabak bagerelako, badakigu zer delako, zer den Eibarren bezala faxistei aurre egitea, horregatik ere joan behar dugu Europara. Eta beti gure zen antifaxista hori ateratzea tokatzen zaigu orain ere. Eibarrek erakutsi bezala, orain Euskal Herria Bilduk zen antifaxista hori eraman nahi du Europara. Eta arresi bat eraiki nahi dugu Europan. No les vamos a dejar pasar. Como no les dejamos aquí en Eibar, no les dejamos, ya sabemos lo que es aquí soportar el asedio de los fascistas, lo volveremos a hacer y haremos un muro para que no pase, para que no pase el fascismo y para que no campe por sus hachas y no condicione nuestras vidas ni las de las generaciones futuras. Horregatik, ekainaren 9an etxean geratzea ez da aukera bat.
ziur euki beraiek ez direla etxean geratuko. Orbandarrak, Melonitarrak, Abaskaldarrak, Anparau guzti horiek ez dira etxean geratuko eta ez dute hutsik egingo. Horregatik Euskal Herria antifasistak, Euskal Herria feministak eta ezkerreko independentistak ezin du hutsik egin ekainaren 9an eta boto antifasistaz bete behar ditugu bozka kutxa guztiak. Beraz badakizue, ekainaren 9an Errepubliken garaia da, ekainaren 9an Euskal Herria Bilduren garaia da, ekainaren 9an Euskal Herria antifasistaren garaia da. Gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria antifasista, eta biba zuek. Europan eskuartean dugun horri buruz hitz egiteko, gaur dakagu hizlari primerakoa, Arkaitz Rodríguez Torres, eta gainera nik uste gaur forman etorriko dela, azterketa garaian, ikasle gazteak bezala azterketak gaindituta etorri da gaur, beraz pentsatzen dut indarrez datorrela, zurea da hitza, Arkaitz. Bueno, Arnaldok esan ohi du, entzungo zenioten noiz edo noiz, azken hitz egiteak hori duela. Zure aurrekoek kasik dana esaten dutela, ez? Edo nola ere, badira kontu batzuk nire ustez aipagarriak direnak eta zuekin partekatu nahi ditudanak. Badira hauteskundeak zeintzuetan alderdi batek edo besteak irabaztea, baina askoz ere gehiago dagoen jokoan. Badira hauteskundeak zeintzuetan jokoan dagoena politika publikoak edota are gobernu bat aldatzeko aukera, baina askoz ere gehiago den. Badira hauteskundeak zeintzuetan jokoan dago sinpleki demokrazia eta bakea. Eta igande honetan ospatuko diren hauteskunde horiek azken horietakoak dira. Naiz eta bai nereak eta bai arantzak esan duten bezala, aski urrunekotzat ditugun. Esan du nereak ere, datorren igandean independentistok, abertzaleok, sozialistok, ezkertiarrok, feministok, azken batean demokratok, badaukagu lehen helburu bat. Eta lehen helburu hori da, horrekin guztiarekin amaitu nahi duten horiei atea istea. Igandean, bloke erreakzionarioari atea itxi behar zaio. Faxistak gelditu behar ditugu. Baina puntu honetan oso argiak izan behar dugu. Zeren eta ez dago bloke erreakzionarioa gelditzerik, ezin da bloke erreakzionarioa gelditu soe bezalako ezker akonplejatu batekin. Ezin da bloke erreakzionarioa gelditu etengabeko xestran eta barne liskarrean ari den ezker estatalista horrekin. Eta noski ezin da bloke erreakzionarioa gelditu Gipuzkoan, Araban, Gasteizen edo Durangon Euskal Herria Bildu goberna ez zezan bloke erreakzionario horrekin berarekin hitzartu zuten horiekin. Hemen argi eta ozen esan beharra dago bloke erreakzionarioa gelditzeko aukera bakarra, ultraeskuina gelditzeko aukera bakarra EH Bildu da. Hay que parar al bloque reaccionario. Ese es el primer objetivo que tenemos los y las independentistas, los y las progresistas, las feministas, todos y todas las demócratas el próximo domingo. Pero aquí tenemos que ser muy claros, tenemos que hablar alto y claro, porque no se puede parar al bloque reaccionario con una izquierda acomplejada como el PSOE. No se puede parar al bloque reaccionario con una izquierda estatalista en permanente bronca, en permanente división, incapaz de separar o de dejar a un lado las pequeñas cosas que les separan. Y por supuesto, no se puede parar al bloque reaccionario
con aquellos que con tal de impedir que Euskal Herria Bildu, una fuerza abertzale, pudiera gobernar en Guipúzcoa, en Gasteiz o en Durango, pactaron con ese mismo bloque reaccionario. Aquí solo hay un voto útil para parar a la ultraderecha y ese voto es Euskal Herria Bildu. La izquierda que suma y que puede es Euskal Herria Bildu. Igandean, bloke reakzionarioa gelditu beharra dago, bai. Baina hori ez da nahikoa. Ezkerreko politikak egin beharra dago. Izan ere, ezkerreko politikak egitea da bloke reakzionario hori ultraeskuina iraunkorki gelditzeko modu bakarra. Eta ezkerreko politikak egitea da politika neoliberalak behingoz baztertu eta gehiengoen lan eta bizi baldintza duinak bermatzea. Ezkerreko politikak egitea da merkatarien Europarekin amaitu eta herrien eta langileen Europari bide ematea. Ezkerreko politikak egitea da deseskalaren alde, elkarrizketaren alde, bakearen alde, gatazken, konponbide politiko eta diplomatikoaren alde egitea da. Da Ukrainiako gerra gelditzea eta da bereziki une honetan Israel Palestinan egiten ari den genozidioa gelditzea. Baina ezkerreko politikak egitea da ere herrien autodeterminazio eskubidea eta burujabetza defenditzea, zeren eta ez dago ezkerrekoa izaterik herrien burujabetza defenditu gabe. Ez dago ezkerrekoa izaterik herri guztiek estatu propio eta burujabe bat eratzeko duten eskubidea defenditu gabe. Eta honek balio du Palestinarako, bai, baina honek balio du ere Kataluniarako, Eskoziarako, Korsikarako, Flandiarrarako, eta nola ez honek balio du Euskal Herrirako. Hay que hacer políticas de izquierda. La única manera de parar de manera estructural a los fascistas, a ese bloque reaccionario, es hacer políticas de izquierda. Y hacer políticas de izquierda es acabar con el oligopolio energético, con el oligopolio bancario, con el oligopolio inmobiliario y garantizar condiciones de vida y de trabajo dignas a las mayorías sociales. Hacer políticas de izquierdas es acabar con el austericidio y garantizar condiciones y derechos para todos y todas. Hacer políticas de izquierda es apostar por la desescalada, por la resolución dialogada y negociada de los conflictos, es apostar en definitiva por la paz. Y hacer políticas de izquierda es defender el derecho de autodeterminación y la soberanía de los pueblos, porque no se puede ser de izquierdas, sin defender el derecho que asiste a todos los pueblos a dotarse de un Estado propio y soberano. Y esto vale para Palestina, pero esto vale también para Cataluña, para Escocia, para Flandes, para Córsica y, por supuesto, para Euskal Herria. Izan ere, hori da, datorren igandean jokoan dagoen hirugarren gauza. Hori da, hauteskunde hauetan daukagun hirugarren helburua. Hauteskunde hauek igandean aukera paregabea daukagu berrespen edo autoafirmazio nazionaleko ekintza bat egiteko. Gu bagoaz Europara, ukazio eta baieztapen edo afirmazio erradikal bana egitera. Bagoaz Europara, Irlandearrek esan ohi duten bezala, esatera, ukatu egiten diegula Espainiako eta Frantziako estatuei Euskal Herritarron izenean ezein erabaki hartzeko eskubidea. Baina bagoaz Europara ere, baieztapen erradikal bat egitera. Guk, Eskoziarrek esan ohi duten bezala, adierazten dugu, baieztatzen dugu, Euskal Herritarron izenean erabakiak hobekien hartu ditzaketen horiek Euskal Herritarrak beraiek garela. Gu bagoaz Europara, ozen eta argi esatera, ez garela ez frantsesak,
ezta espainolak ere. Gu euskaldunak gara eta oso harro gaude. Gu euskaldunak gara eta munduko herri guztiei bezalaxe gure buruaren jabe izateko eskubide osoa daukagu. Azkenik, badaukagu laugarren helburu bat igande honetan. Eta da, oro har, askapen prozesua bultzatzea. Egunetik egunera gehiago izatea. Egunetik egunera gehiago izatea. Hori da, gure burujabetzaren bidean, askapen nazional eta sozialeko prozesuan aurrera egiteko berme bakarra, aurrera egiteko gako bakarra. Eta ez daukagu zalantzarik, igande honetan, are gehiago izango garela. Igande honetan, sartzazue ondo buruan, eta parteka ezazue inguruan, aukera dago, aukera daukagu, ezkerreko independentismoak hauteskundeak irabazteko Hego Euskal Herrian. Igande honetan, aukera dago, aukera daukagu, ezkerreko subiranismoak hauteskundeak irabazteko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Baina igande honetan, estutuz gero, aukera daukagu, ezkerreko subiranismoak hauteskundeak irabazteko Nafarroan. Edozein kasutan, berriro diot, gauza bat ziurra da. Eta da, igande honetan, oraindik ere gehiago izango garela. Oraindik ere indartsuago izango garela. Eta hau horrela da, Euskal Herria Bilduk, herri honek behar duen esperantzaren blokea ordezkatzen duelako. Hau horrela da, Euskal Herria Bilduk, herri honek behar dituen soluzioak gorpuzten dituelako. Euskal Herria Bilduk egiten duena esan eta esaten duena egiten duelako. Baina bereziki, hau horrela da, Euskal Herria Bildu egunetik egunera indartsuagoa da. Euskal Herria Bildurentzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia. Beraz, eta garbi geratu ez bazaizue, igande honetan Euskal Herria Bildu bozkatu beharra dago. Eskuin muturra gelditzeko, nazioa garela ozen aldarrikatzeko, herri honen eta bere herritarren eskubideak defenditzeko. El próximo domingo, por si no se ha quedado claro, hay que votar a Euskal Herria Bildu para decir alto y claro que somos una nación, para avanzar en el camino de la recuperación de nuestra soberanía nacional, para avanzar en el camino de la recuperación de los derechos sociales y económicos para las mayorías, pero también para mandar un mensaje muy claro a los fascistas, a los Melonis, a los Salvinis, a los Orbanes, a los Abascales, a todos aquellos que, como Warren Buffett, conocido multimillonario estadounidense, dice que claro que existe la lucha de clases y que la están ganando ellos, que esta batalla la vamos a ganar nosotras, las mujeres, los y las trabajadoras, los pensionistas, las jóvenes, las migrantes, las de abajo, en definitiva, los pueblos. Bukatzeko, zeta ez diazu esinetxiko, baina gaur labur jardungo naiz. Gogoan izango duzue, iragan berri diren hauteskunde autonomikoetan eskatu nizuen, kalean, ikastetxean, lantokian, auzoan, alboan zenuten horri, begiratzeko eta unea orain dela esateko. Gaur zera eskatu nahi dizuet. Gaurtik igandera bitarte, kalean, lantokian, ikastetxean, auzoan, begira jozue, alboan duzuen horri, eta esaiozue. No nos dejamos a Josu Muguruza, a Santi Brouard, a Espe Arana, a Jokin Echeverría, ni a tantas y tantas otras compatriotas a manos de los fascistas, para que ahora nos permitamos el lujo de quedarnos en casa. Lo mínimo que podemos hacer por todas ellas
por todos cuantos nos han precedido en este largo camino, es ir a votar. Horregatik, datorren igandean, izan ziren guztiengatik, baina bereziki guregatik, gure seme-alabengatik, gure ondorengoengatik, bozkatzera eta irabaztera. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria bildu! Gora herria!